Argiaren podcastak. Waterlooko gudua abak irabazi zuela uste baduzu, Akenaton Pokemon bat dela pentsatzen baduzu, eta Txirrita Mirriren lagun bat, orduan, oroimen histerikoa podcasta entzun behar duzu. Asteartero argia.eusen. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Ongi etorri entzuleok, hemen gara berriro ere Menda bikoitza podcasta egiten Garbiñelarrea mikrofonoan eta Eneritzar Zailuz baita ere mikrofonoan. Eta teknika lanetan. Hori da. Aupa Garbiñe. Aupa entzule hoi ere. Eskerrik asko horregoteagatik, badakigu batzuk bazaretela. Zenbaitek eman dizkigu pistak entzuten gaituela esanaz, eta bai, eskerrik asko. Hori da, eta ekarpenak eskertuz, guk ere eskertuko ditugu baldin badituzu egiteko, bukaeran gogoraraziko dugu, baina ongi etorriak zuen proposamenak, eskariak, komentarioak, eta dana dalakoak. Gaurkoan aurreko saioetan udazkena hitz egin genuen, eta gaurkoan ez dakigu oso ondo hau udazkeneko edo neuko gaia den, edo gai eterno bat den. Alegia, estula baino zaharragoa esaten baita. Eta estula Biblian ere agertzen baita. Estula esaera askotan daukagu, zerbait garrantzitsu dela esateko, hori ez da untzaren gaubertiko estula esaten dugu. Orduan norbaitek entzun zuen, ez? Edo esnatu zuen norbait hauntzaren gauberteko estul batek. Hoxe da, estulari buruz hitz egin behar dugu, eta estul belarrari buruz hitz egin behar dugu. Zuetako asko badakigulako estula edukitzeakin nazka eginda egongo dela, edo aldamenekoaren estula entzun beharrarekin ere nekatua egongo dela. Eta beste asko nekatuta zaudete, hasi besterik egin ez duen ilunaldiarekin, ez? Hau da, ordua aldatu zenetik, oraindik areago, goizak ilunak dira, gaua ez, arratsaldeak gautu egin zaigu, egunak argi ordu gutxien dituen sasoian gaude, eta abenduko solstizio bitartean egunak iluntzen joango zaizkigu azaroan. Orduan, iluntasun hori ez dakigula, ez, barruan gelditu, ez da ja gure barrua ilundu. Eta argitasunarekin lan egiten duen landare bati buruz hitz egingo dugu. Gaur hiperikoa buruz hitz egin nahiko genuke, sasai honetan oso landare interesgarria delako. Eta eman ditun pistak ohiko sarrera horretan, baina ni galdetu nahi ninan podcast hau saia grabatzen ari garenean, ea zer den gertatzea dagoen gauzarik, okerrena esatea agian asko esatea izango duen, baina gauza txar bat eragotzi aldiguna hau fundamentuz eta ondo grabatzea. Hori estula dunen, eitz. Estul atake bat. Zalantzai gabe, estula hola eskopetan, bata bestean atzetik tiroa bezala, eta menderatu ezin den estula. Estul erasoaldi bat, ez? Bai, oiden, estul erasoaldi bat, eta gero zein da estula kontrolatzeko modua? Eske etziagon. Etzagon? Nola, isaiatu estul fuerte bat etortzen zai barrutik? Zotinarekin dagoen bezala arnasik hartu gabe egon, ura buruz bera edan, pino egin, ez? Bazauden olako mitoak. Bai. Estulak etzaukan... Estulakin baldakin zer da hon, estulan ainako arazoa suposalezaken karamelua. Ta ni beti gogoratzen dan, bai, estula arazoa du, baina karameluak ere arazo bat izatea zeukan. Okerrago? Nik gogoratzen ja beti, Elizan estulak ematen ziona, pertsonan bat beti izateunan, urteeko edozein sasoizela ere estulain beharra,
eta karamelua atera, eta karameluaren plastikoak nola inlezake alako hotza. Horregatik ari. Eta gero karamelu gura ahoan ere manejatu inberdun. Eta gainera estulka segi. Eta gainera estulka segi, askotan karameluak kanpora aterako zain. Eta gero estul batek badinolako erakarmen indar bat, beste bat ere hasten duen estulka. Nik beste arazo oraindik eta larrixeago bat zaukanat. Arrausi egitearekin antzekoa pasatzen zaidan. Ez dula aipatze hutsarekin sentitzen dinat ez dula egiteko gogoa. Eta orain pixka sufritzen ari nan. Bueno, baintzan, nik segituko ginat, izketan, hola bazterreain, disimuloan ez dula. Ez dula baitun gauz bat, beira, ik doministiko ez duen egingo nahi eran. Osea, irik gogoak ematen dinalako doministiku. Puzker bat ere tapatu ingo dinago, ez? Osea, lotxa sortarazten dimenio, ez dulak ez din lotxik sortarazten. Ez dula dun gogaikarria, espada luzean gertatzen bada, ez? Eta sarri gertatzen baldin bada. Zarata bat badelako eta inbaditzailea izan litekelako. Orduan, ez dulak bazeukan funtzio bat baitare ohartarazlea alegia ni hemen nao. Terrenoa markatzeko dun, ez? Hoixe dun. Hau da, Oiden, denda batean sartzeaiz, eta han etzeon dendako arduraduna, eta ia nabil, eta adirazi nahi duen ana onala, zeingo duen? Ez dula. Ez dula. Nahi gabe, aproposetara indako estul bat. Orduan, estula badun ni hemen nao eta kasoidazu esateko ere. Edo herrita iteko, berandu etxe aliatu aiz, eta ez du nahi inorken zuteik antxeua txintikin gabe, talako batien amak, eta ez dula. Edo ez tarria garbitu ez dulan tarteko hori. Ez erronik ez dinezan nahi. Hoi ba, eta hori du biarritzen ingo dugu. Orduan, estularen funtzio hartarazlea dauzkagu, baina karo, estula zer dun, askotan nerviosistemarekin lotzen den zerbait. Urduritasunak estula eragetia zeukan. Eta jentea pentsatzen din estula badela arnasbidetako gaitzen sintoma. Eta badun, begirazan, bazidutin duela 20 urte izan zela, baina pandemia garaian, ez du leitea izan unan momentu batean oso gaizki begiratzeko zerbait, ez? Baten bat ez dulka hasten baldin bazan, ostra, argi honekin, hau gu kutsatzera dator, eta izan unan ez dulak olako konotazio benetan gogorra hartuzun garaiura, ez hain aspaldi. Naizta asturan utzi nahi dugun hori. Orduan, zer gertatzen duen? Izkario etengabean aritu behar baldin badun, edo ahotsa behartzen ari baldin baizta, behartzea batzutan duen luze hitz egitea, beste batzutan duen abestea, ahotsak badizkin alako esigentziak, ez? Eta olakotan lehortu egin zitzeken estarria eta ezetzeko erabat ez dula dun. Eta gorputzak beak ez dula eragiten din, orduan, nere beldurrek handinetako badun, oantxe irekin lasaia naizela, kolpetik ez dula etortzea. Ez dula. Eta ezin menderatu hori, eta ezin txistuarekin kontrolatu, eta ezin ura edandare, orduan, eten egin behar. Ziur badunala, sendabelarren bat, trukoren bat, asko. Piskat hori kontrolatzeko. Hemen esan behar dinat, asko laguntzen duen profesional bat badela, eta hori foniatra duen. Eta gu bezalako batek, eta hotxarekin lanen aitu behar duen batek, lehenago geroago inbertzion bisita foniatrari. Baitu gulako errotutako hainbat, ohitura txar, orduan, ahotsa ondo kokatzea, berotzea, arnasa dude gabe. Eta gero nerviosistemari ere bere tamaina hartzea, hau errexadun plazagizona, plazandrea baldin baiz, badakin, ez zain gertatuko lakorik. Baina ez du izaten ohikoa eta ez du lakor agerraldi txar eta deseroso bat egitea zeukan. Orduan, ez dulbelarra zitzen ingo dinagu, beira jonze, evidentia den, ez? Iri tusilago farfara esan da, niri badizkine beste bi izen, suarrostoa, mardarrosa, baina ez dulbelarra esan da, nabarmena dun zertarako den. Izenak, sendabelarren izen asko, euskera zaila dela, ez? Askotan entzuten da ikasteko ezinezkoa, euskera zaila. Justu, sendabelarren izenekin, erabat logikoak, ez dulbelarra, bazagon txixabelarra, paretabelarra, odolbelarra, ez? Bai. Garbiago ezin, izenak berak esaten din zertarako diren, bigitzekin. Gero baitun batzuk, hipotesi hau izorratuko dutenak Ama Birgen belarra adibidez. A ber, eta zertara, Ama Birgen bihurtzeko. Hori ba. Ez du izango, ez? Edo Ama Birgenak edaten zulako, ez nunbait balioa emateko.
oso garrantzitsua, oso importantea. Vale. Baina, ama Virgen belarra baino jainko belarrik etziagon. Jainko belarrik etziagon. Ez, hau beste bateak utziko din hau. Aingeru belarra bai, baina... Hori duen, aingeru belarra bai. Bai. Eta gero santuekin lotutakoak, San Juan, San Jose, Santillo, baizkinagu. Hori utziko dinagu beste baterako. Beste podcast baterako jak gaia apuntatu zen. Bai. Bueno, gauza duen estulbelarra badela justu estularekin lotutako sendabelar bat, ez? Eta badun landare bat baino gehiago dauzkagu, zeuzkanagu estularentzat, eta itzeingo dinagu gero gomendioaren tartean ze aukera dauzkagun. Estularen izaera nolakoa den alakoa beharko lukelako tratamenduak. Estin balio estulbelarrak estul guztientzat, ez? Estun gauza bera erretzailea izatea edo igeltxoarekin eta hautsarekin edo irinarekin lan egiten duen ogibide bat izatea, alegia arnasbideak lehortuko zaizkiona. Bueno, bakoitzak behar ezberdina dizkin. Da gero, urduritasuna dela medio baldin bada, olako ezerk estin balio eta urduritasuna tratatzeko beste sendabelar beharko ditun. Hortuan hemen pixka bat finduin behar din, lanak. Eta gero noski, estul hori mukia kanporatzeko baldin badun, lehenengo tratamendua beharko din izan mukia kentzekoa, eta horrekin ja desagertuko duen estula. Orduan, bueno, ez gaitezen sinplekeritan ere jauzi, ez? Estulbelarra ezpaita guztietarako izango. Niri gustatzen zaidan ikustea, ze osto handi ditun, ostoan azpian ze iletxua dan, eta berak, bai plantainak, malbak, beste hainbat landareko ezela, ze lika sortzen duen, ez? Eta lika hori, muki hori, edateakoan hola, nik gustora edatein inat, baina kokotxak gustora jate bizkinat. Jendeak ikez, gorduan hau etzein gustauko. Ez baiz gelatina zalea, bakau gelatinaren antza hartzea zeukan, ez, muzilagonek. Bueno, muzilago hau duen sustantzia likatsu hau, landare hauek dutena, eta gure estarrian, eta estarretik behera ere mintzetan, itxatxe ingo den sustantzia hau. Orduan, lubrikazioa emango din, eta hau duen justu, bai hautsa dela, bai lehortasuna dela, horre aurreiteko dagoen gauzik honenetakoa. Orduan, bueno, bai izlarientzat, abeslarientzat, jende honentzat, interesgarria duen olako landare bat hautatzea. Niretzat malba nahikoa izango uken, plantilla belarra, birika belarra, olako hauek egokik ditun, baina estulbelarra duen, balsamikoetan justu estularen espasmo hori tratatuko duena. Orduan, bueno, estularen beldur den horrentzat, zoragarri egin dezala estulbelar infusio bat termoan, eta eraman dezala hori, aukera hona duen. Gero sartuko gaitun, hoi bezala saioaren bukaeran emango dinago estulbelarrarekin lotutako gomendio bat, baina lehenago goazen beste landare bati buruz hitz egitera, sarreran aipatu dunez, azaroan gaude, gaur azaroak 18, podcast hau entzungo duzuen egunean, gero agian abenduaren 11 ari da norbait entzuten, baina gaur azaroak 18, azaroa nahiko hilabete iluna, hilakoen egunarekin hasten den hilabetea, eta eguna joan ala, argi ordu gutxiago, geroz eta ilunago, badu nola nik inguruan entzun izan dinat, azaroa, ni normalean azaroa, hilabete tristea pasatzen dut, beraldiak izateko hilabetea, iluntzen garen hilabetea. Bai. Balda, sendabelarrik argitasuna ekartzeko, iluntasun hori leuntzeko. Bai, beira, fama hori badin landare batek, eta artikulu bat hartu dinat, ez? Oendi fama hori haunditu iten diona. Eta ez dinagu jarriko honen estekaik, ez delago komeni divulgazio txarra iterik. Eta iritzaidan gehiegi flipatzen dula. Flipatu alegia, flipa erresa dela persona, nunbait, eta... Jainko belar izaera, ematen zidan. Bai. Bai, esaten ditunak beroarenak endu bertzaion. Osea, erdia egia izan da ondo. Baina hik esan dako hortara nien, hau da, azaroa badun ze jaiegun. Osea, kanposantura juteko jaiegun bat, iluna. Gure amak esate zinean egun hortan abrigoa jazten zela. Azaroaren batean. Azaroan batean. Eta berria bazan egun hortan estrenatzen zela, kanposantura dotore joateko. Eta gero, ez dizkinago, abenduan, bai, otzingo din, da iluna izango duen, baina behiraz egutegi folkloriko jaiz betetako hilabete badun, ez? Azaroak ez din hori.
Eta azaroa dun argia beherantz doana, naiz da urrian izan ordu aldaketa ikusiko dinagu, bai goiza ilunago, arratsaldeak geo eta motzagoa ere, arratsaldeak gautu ite zaigula, eta hor batzuk kanpoko ilun hori eta argi falta hori barruan nabaritzen dine. Estadistika behiratzen aitu gaitun da, ez duen erresa aurkitzen datua, baina izan ditun urteak hemen Euskal Herrian jende gehien azaroan hildena. Eta bazirudin iluntasun horrekin lotua dela. Claro, iluntasuna azari garenean barruko aldartea azari gaitun, barruko umorea azari gaitun, eta batzuk aipatzen dina hibernazio energia batekin lotua badagoela, ez? Eta ifigatza baiz, sare sozialetan garaioetan egiten divulgazioan beti ikustiko ditun kandelak, ikusiko ditun argi goxoak, hola etxe barrura begirako garaia, ez? Barrura begirako garaia, kanpoan hasiko dun ezetasuna, hotza, eta animali egiten duten hori bera, guk ere hori bilatu nahi dinagu, ez? Orduan, hemen bai tristezirako joera duenak, melankoliarako joera duenak, ikusiko den hori areagotua, garai hontan. Bueno, hiperikun perforatu undun, Santio Belarra, mila zuloa baita ere, hiperikoa, badun lore bat eguzki energi karagarria duena. Eta hau, nahiko niken justua hau azaldu, ez? Egitazko elementuak hemen daudelako. Gero, poesia egitea zeagon, o filosofatzea, baina egitazko elementuak ditun. Landare hau, udako solstizioan biltzen dela, hainbat hizkuntzatan San Juan eguna dun hori, eta San Juan eguneko lorea deitzen zaion, lore solarra deitzen zaion, hau da, bost petalo dituztenak eguzki energiarekin lotzen dizkin tradizioak, ez? Sendabelarren inguruan bazeagon hola tradizio esoteriko bat ere, kolore hori intenso bat, dizdiratsua, egia dun, nik erte izan zaian San Juan egunean, eguna argitzen ikusi ez justu dun azaroaren antagonikoa, osea, argi garai izugarri bat, eta argi egunik luzeenak ziurrenik, eta hor landareak ordu askoz eguzkitan irikita, eta eguzki indar handia xurgatzen din. Orduan, eguzkiaren arketipoa dela esaten dine hain zuzen. Orduan, behar dizkin leku zabalak eta lehorrak ere justu eguzki beroa asko kondensatzen den eremuetan jaiotzen zaigun. Dun landare beroa, lehorra, eta ostoetan ere begiraion zertaraino eguzkiak gainditzen du landarea, ostoak ere zulotxoz jositako haitu nola, jostorratzarekin zulua inda bezala osto berdea, eta nik hau ikastaroetan da beti erakusten zienat, dik zerura begira jartzan, adaxka bat, eta ostoetatik ere argia pasatzen duen. Orduan, landare honek din argi asko pilatua, hau batzuk yin-yang terminoetan pentsatzen dutenez, noski jan dun, eta energetikoki oso beroa, baina badun aroma balsamikoa duena, eta eguzki berotasun handia duena. Orduan justu azaroak duen horren kontrakoa. Eta iluntasuna dago nortan, hau Matthew Baker duen sendabelarren inguruan lan egiten duen gizonezkoa, eta berak aipatzen din, berak urteetan erabili duela, gure gorputzean eguzkiaren beroa eta energia emateko balio duela, ez? Orduan, bero hori gure psikeari ere eman egiten diola, halako pentsamendu ilunak usatuz. Eta ni hortaraino ondo, hori bai. Baina hortik aurrerako gure barruan eguzkia argituko da, konfiantza emango dizu, argiak, zure barruan sartuko den argi horrek zure itzalak eta zure demonioak usatuko ditu. Hori izatea arriskutsua ere badun, hori ez du negia. Landare bati egoztea, edo delegatutek nat, orain euskera delegatzea lan hori ez. Hori da. Osa lagunduko din, baina bazagon eure animoan egin behar dunan lanaren parte bat. Duen barkatu, hori psikoterapia bada, edo bada beste sustantzia estupefaziente batekin lortuko duzuna, baina hau ez da justu hori, eta gero baita ere bada, akaso zure bizian beste gauza gehiago aldatu behar dira, eta hori landare baten gandik ez espero, ez? Eta landare bati hori fama hori ez jarri, eta esango niken zama hori, fama eta zama. Zama. Claro, gero ez telako egia. Eta hemen, artikulu hontan, torregatik ez dinat divulgazio txarra iruditzen zaidalako, ez dinat ipini nahi estekan, ez din inungo kontrako tasunik aipatzen, hau da, zoragarria dun denerako eta denontzat.
Bazauzkan? Dudari gabe. Depresio arinen kontrako botikatzat hartzen duen, eta depresio arinaren, eta baita zesanik ez depresio sakonaren inguruko botikek ditun albo ondorioa dizkin. Askori takikardiara egiten ziene, beste batzuri urdaileko sensazio txarrak, buruko mina, hau da, ez duen publiko guztiarentzat. Eta ez din bere kontrakotasun edo albo ondorio garrantzitsuena aipatzen, eta landare fotosensibilizatzailea duen. Honek hiperizina izeneko elementua din, da hiperizina bai azalean aplikatuta eta barne erabileran hartu ezkero, eta eguzkia, naizta eguzki, azaroko eguzki ahul, xume eta tristea izan, laino artekoa gaidun azalean orbanak ateratzeko. Eta azalean aterateko orban hoiek, kendu litezke noez, etzion garbi. Hainbati bai, beste batzuri ez. Eta ez inungo graziarekingo, baika hau hartu infusiotan aze ondo nagon, baina gero iritsiko da udaberria, eta ni nolatan dauzkat aurpegian orban hau edanak, ez? Landarearen lanadun. Orduan, bueno, informatu. Bai, kontuz eta erne, jakin zertarako den, eta noski aurretiaz hartzen bada botikaren bat lan hori egiteko dagoena ezin duen hartu ez da ere. Haurdunaldian ezin duen hartu, hainbat muga zeuzkan honek. Orduan, mugoiek ezagututa gero ikusten baldin badinagoa, haunik hartzeko modukoa da, kaso azaroan hartuko dut. Orduan, proposatuko izkinat bi erabilera, ez dienak oso ezagunak, baina nik horregatik zabaldu nahi izan ditudanak. Hau berez aporea hartu ezkero mikatzantzeko adundestin aparteko grazirik, infusioan. Orduan, esan nahi plazerrez ez du nala hartuko. Nik olakotan gomendatzen jat plazerrezko edari bat prestatzea, eta udun txokolate beroa. Olako egun ilunak, eta izatia zeon gosari bat, eta hemen Tolosako gorrotxategi gozogilea akordatuko naun, beak aipatzen zeinen, beak goizero txokolatea gozaltzen zula. Ez duen plantxara. Eta behiraion ze humoreko gizona, eta gure txan... Azaroa alaitzeko. Claro, esateunan, bera gizona hau ez dago gizena, orduan hau gosari ona izango da. Txokolate ona aukeratu, azukrerik gabeko alba dezu edo oso gutxiko honeko 85 txokolatea. Nik urtetan egin izan dinat, azken urte hauetan, ardi esnea edo hauntz esnea, hau da, koipea duen esne batean urtu, ez hautsa, txokolatea, tableta, eta gero ari bota elementu bizigarri bat, bota jengibre hautsa, Juan Mare Arzak egindako errezeta batean, berak kaiena hautsa botatzen zion baita ere, hau oso errexadun egitea, eta ari lodi bategin gozo elementurik ipini gabe, eta ari tintura ipini hiperikoarena. Eta tintura dun alkoholikoa, hau dun vodkatan edo usualetan, orujotan egiten den tintura bat, eta tintura hori lore lehorrekin egin, udaran noski, eta horren 30 tanta ipini. Orduan, infusio baten baliokidea dun hori, eta likidoa kasu horretan esnea izango du, baina berdin ingo din lan. Nik aitortuko dinat zenbaitetan oherakoan bikoitza hartzen dudala, 60 tanta, egun puntualetan. Orduan, adiskideatuko munduakin da gire ilunaldiekin. Horrek poz bikoitza, ez? Niri behintzat emango zidan, hiperikoak emango zidana, eta txokolate hartzeak emango zidana. Dudi gabe. Bai. Gomendio bikaina eman du garbine. Gonbidatzea unat. Nik oherakoan zeatik aipatzen dinat, bau hartu eta egunez argira esponitzen bagara beti orbanen arrisko daukagulako. Eta gero, beste erabilera bat, asko gomendatzen dudana dun, oliotan beratzea, oleatoa egitea, eta hu ere udan egin beharreko lana dunez, eta aukeratzea olio berogarri bat. Sesamo olioa, olio lodi bat, beroa emango diguna. Orduan, hori eguzkitan egiten duen, 40 egunean, berez izaera solarra duen landare bati oraindik eguzki gehiago ematea duen, eta hori iragazita olioa gorria geldituko zain. Bere pigmentuak, bere polenak eta gorriak direlako, eta olio gorri hori gorputzean eman, iluntzean, masajea inez, automasajea, beste batekin ezkeo oso ondo, nahiago, hobeto, baina aldela aurpegia izan ezik gorpuz guztian egin. Eta gero, olio horrekin ohera jutea ez du natxegina, gero urberoakin kendu, sobran dagoen hori, lehortu, eta hori astean behin egin ezkero, ikusten dinagu min fisikoa eta min emozionala biak lantzen dituela. Orduan, azaroa baldin bada, iraganeko mamu hauek, hola pizten den garaia, holako olio bat eskura edukitzea oso erremedio ona dun. Menda bikoitza, 2 astelenean behin argia.eusen.
Bueno, eta hiperikoarekin eman dizkigun pare bagomendio, iluntasunak azaroko edo norbaitek ekainean baditu ere iluntasunak argitzeko, ez duela zertan azaroan, udazkenean edo neguan izan. Baina itzul gaitezen hasierako eztul belarrera, ez? Badelako iluntasun horretan, lehen esan duguna, eztula jota dabilen o gabiltzan jendea. Bai, hau ez talako untzaren goberdiko eztula. Hori den. Guretzat. Gai garrantzitsua delako, eztularena. Bai, orduan, eztul belarra, eztul espasmodiko handi hori daukagunean, noski oso ondo, baina lehortasunagatik baldin bada, ez erabili eztul belarrik, erabili malba, erabili plantaina, erabili birika belarra, erretzaileak baldin badira, entzuleetako batzuk izango dira, denak erabili, beharko dulako denetik, ez? Hau da, erabili muzilago bat baino gehiago, birika belarra, plantilla belarra eta malba. Eta gero ezkaia bada, arnasbietako gaitzak daudenean eztul refleju hori ondo tratatzen duena, baina aldi berean mukiak kendu, lan ezberdinak ingo dizkigun. Orduan, ezkaia bera utxik hartzea badago, eta eztularen aurre zaintza bat, eta eztula dagoenean eztularen jatorria tratatu ere ingo diguna. Orduan nik landare ezberdinak erabiliko nituzke. Entzuleren bat zalantzan baldin badu eta denak nahastuta hartu nahi baditu, hau egongo da, tentazioa. Erabakitzea kostatzen zaian norbait, jende ezagutzen dugu inguruan. Bai, orduan nahastu denak kopuru berean, lau hauek, plantilla belarra, malba, birika belarra eta ezkaia, eta hori arnasbietako oso infusio indartsua da, eta eztula oso ongi tratatuko luke. Eta eztul belarra utzi benetan eztul gogorra, larria daukagunerako, eta bera utxik hartu. Eztul belarra diodanean, ostoa diot, lorea ez hartu, loreak baduelako gibelean metabolizatzean hainbat arazo sortitzake, oso jende gutxik eta modu kontrolatuan hartu beharko luke, lorea. Eta lorea ez da saltzen, ez da komerzializatzen. Ostoa zari gara. Eta gero aipatu nahi nuke, erretzaileak aipatu ditudanez, Inglaterran oraindik biziri dagoen tradizio bat, eta da eztul belarra ez infusiotan edatekoa, baizik kea arnastekoa. Eta hau da, ostoa lehortu, xehetu eta pipan erretzea. Honi tobacco plant deitzen diote, eta ez da tabako landarea. Tabako landarearekin nahasten den beste landare bada. Eta ikusten da bere kea arnasteak, baita ere asko laguntzen duela, hain justu tabakoak sortzen duen toksina hori kanporatzen, eta eztul erretzailearen estula tratatzen. Orduanik esan ohi diet, zigarroa utzi eta zeuk eskuekin liatzeko zigarroa egin, edo horrasi 125 estul belar txikitua lehorra ipintzen, nahastu, gero erdira jaitsi, eta bukatu behartzen nuke estul belarra erretzen tabakoaren ordez. Oso mantxo eginda, akaso urte bat o 2 urte. Nik uste, gomendio interesgarri izan daitekela erretzeari utzi nahian dabilen jende askorentzat. Bai. Pazientzia, ez? Beharko da, azkarrago nahi izaten da prozesu hori egin. Ez, mantxo egin behar da, burmuina esan ohi dugu erretzeari behin utzi bertzaiola, ez behin baino gehiagotan. Orduan, definitiboa izan dadin, burmuina engainatzeko oso geldo joan alden geldoena, eta eztul belar lehor txikitu hau oso gutxinaka gehitu, eta gorputza pixkanaka joan engainatzen. Eta entzuleren bat baldin badago iraganean erre duena, eta oraindik kezka duena, eztul belarra ostoei zu eman, eta lurruna arnasten den bezala kea arnastu. Hori ipini lurrezko ontzi batean edo osto batzuk, zu eman eta toalla ipini buru gainean, eta kea arnastu. Eta kea arnastuta ikusten da, iraganean erretako hori nola berriro etorri egiten den da, zikina kanporatzen den. Ze interesgarria, hemen utziko dugu, betikoa, norbaitek probatu nahi badu, eta gero kontatu nahi badigu, nola joan zaion, lortu duen, justu kaso honetan hemendik urte betera kontatu beharko liguke, baina, azkarrago emaitzak ematen dituzten gomendioak ere egin ditugu, beraz, idatzi, Mendabikoitza, abildua argia.eus elbidera, eta hemendik 2 astera itzuliko gara, bitartean argia.eusen eta bizibaratze atarietan gure iazko saio guztiak ere entzungai, eta aurreti ditugunak, laizter izango dituzue. Hori da. Eskerrik asko, Garbine. Berdin, urren arte. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.